gozotasun horregatik maite zaitut osoan. Kufia lepoan, borra zein gazte doan, wafa, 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 wafa. Eta zelan antolatu zarete auzolan hau itxeko? Lehenengo banatu gara 60 aldiak. Eta bakoitza soko 3 buelta eta kondizioan bakoitza bere tokitik atzen basura. Eskerrik asko, agur. Kufia lepoan, borra zein heldudoan, wafa, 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 wafa. Sua bihotz ondoan. Guritoko jaku Santa Barbara, garbitzea. Ondo zer auzolan bat? Bada nik uste dela herrian elkartzen da jendia, garbitzeko gure barria aldeku desberdinak, baina, ontzen tokau jaku ikastolan. Eta zelan antolatu zarete da, itxeko auzolan hau? Batu eman dutzi errol desberdinak, eta ekarri hau materiala, eta olako gauzak. Eta ontzen gabiz hemen garbitzen, eskerrik asko. Kondo errea izan da, nahi zenuke ostoan, ostotasun horregatik maite zaitut osoan. Kufia lepoan, horra zein astondoan, wafa, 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 sua bihotz ondoan. Kufia lepoan, horra zein arindoan, wafa, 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 sua bihotz ondoan. Nahi zenuke mulkoan, masti zapaldua izan da. Nahi zenuke mulkoan, arrotasun horregatik maite zaitut osoan. Kufia lepoan, horra zein apaloan, wafa, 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 sua bihotz. Eta zertarako erabiltzen da auzolan hori? Natura egoteko garbi hau eta azkenean laguntzeko munduai. Eskerrik asko. Kufia lepoan, horra zein arrodoan, wafa, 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 sua bihotz ondoan. Etxe apurtua izan da, zutik zaude ukoan. Etxe apurtua izan da, zutik zaude ukoan. Osotasun horrega